Pasaden igandean Gernika Lumoko merkatu plazan punta-puntako karakol sukaldariak batu ziren Euskadiko karakol txapelketa handian. Sailkapena honela geratu zen. Euskadiko karakol txapelketan Patxi López Gernika Lumotarra izan zen nagusi 56 punturekin, bigarren Pelikato, Bermeokoa, hirugarren Txoko Gaztelu, laugarrena Lau Haizetara, bosgarrena Javier Uriarte, seigarrena Txakoli Uriarte eta zazpigarrena Urzabal. Eta etxeko karakol kasuela txapelketan lehenengoa Miguel Barrena 51 punturekin, bigarrena Josu Uriarte Ormaetxe, hirugarrena Jone, laugarrena Olaia, bosgarrena Antxoka, seigarren Tarranplas eta zazpigarren Izaro. Giro ezin hobea izan zen.